Abian bi. 10. unitatea. Entzun dezagun. Otsoaren ogia. Bazen behin oso alferra zen otso bat. Hain alferra zenez, eizan ere ez zuen egiten eta beti zegoen gosez. Egun batean, nekazari batekin egin zuen topo. Nekazari hura 10 jaten ari zen eta ogi zati bat eman zion otsoari. Bai gozoa. Aizu, zer egin behar da ogia egunero jateko? Lehenik lurra landu behar da. Ogia lurrean hazten da? Ez ba. Lurra landu ondoren, hazia erein behar da. Eta gero, hazi hori erne eta gari bihurtu arte itxaron. Uda heltzean, garia moztu behar da. Eta orduan ogia jateko prest dago, ezta? Ez, oraindik ez. Gero, garia errotara eraman behar da, eta eo egin behar da, irina egiteko. Irinarekin ogia egiteko orea egin behar da, eta azkenik labean erre. Orduan dago ogia jateko prest. Ufa, lan handiegia da hori niretzat. Aizu, egongo altzinateke prest niri egunero ogia emateko. Ez, ogia nahi baduzu badakizu zer egin behar duzun, alfer handi horrek. Eta sega lepoan hartuta, garia moztera joan zen nekazaria. Otso alferra berriz, basora itzuli zen eta eizan egiten hastea erabaki zuen.